Bueno, ezagutzen hau zuena batak izuen isilik ezin izena egon. Eta orain ere ez da. Eta benetan, eskerrak, bihotzez, baro-barotik, dan. Aritu zen gero inguru bilean, maite nago zuena, hori gara. Eta gaur batezbe, Alfonko, eskumako Franko hori guztiari, gure ikasle horiak, benetan, eskerrik asko, zintza bihotzuen, abenduaren 3 hasiko da gure epaiketa, eta ez doa nire batzotan izan. Beste barik, esan, bertara, hori baino lehen kartzelara eman gintuztela, pentsatzen genuen esateagatik, maite genuen horren alde egiteagatik, eta horregatik beragatik, abenduaren 3 aurrera, datozen lau hilabetetan Madrilen egon beharko dugu, justo horregatik beragatik. Hala da bez esan nahi pentsa, ara joateagatik, ara eroagateagatik, nik neu, inoraz ere, aldatu dudanik dire pentsatzeko era. Eta dutxiago ere. Beraz, hain gauden bitartean be, maite dugun hori aldarrikatuko dugu, pentsatzen duguna esango dugu, eta bertotik, baina iduana laguzetara zabaluna, aldarrikapen hori, maitasunarena, iraultzarena, etorkizun berri batena, espiritu kritikoarena, eta gu guztiok batera, herri honentzako eta tokako bakoitzarentzat bide berri bat asmatzeko itxaropen horrekin joango gara, eta seguru indartzu dago etorriko garela joango garena baino. Gaurduan, Aitorrek laguntzen badik, poema bat egin dut, eta honekin bihotzez eskerrik. Bueno, improvisatuko dugu izan, Gerezik horre. Oskolean kiribildu naiz. Askatasunetik babesteko premia duen. Elkarri ezandako berrekin batera, gordena izan ere, gutura zaten barruan. Kodifikatutako mezuetan, presoaren gogoa bezala isilik gordean. Oskolean kiribildu naiz, eta elkarri ezandako berbak gutune enormetan geratu dira preso, zaurien kanpalekuetan. Badiotxuk, zirkuluetan ibili naizena oinez, geroz eta zirkulu itxiago eta geure buruaren kontra egin eta lurrera, gero nire ezen arte. Badiotxuk, urratu ditudan pausuek ez daukatela kartzelako patioaren neurritik harago urruntzeko adorerik. Badiotxuk, kartzelara itzuli nahi izan dudala, bin baino gehiagoa. Hango ziegaren txikitasunera. Arrezien erizpera. Zementuan margotutako arrakaletan eskutatzera. Horrekinetik babestu naiz, behar baino gehiagotan, eta Badiotxuk, maiteago izan dudala, ziegako pareten artean amestu nuen herria. Zuk ikusi nauzu erortzen eta makurtzen, behin eta berriz, zirkuluaren puntu berean. Zuk ikusi nauzu narraz, barakutuen laberinto eta barrena, etxera bueltatuko nauen maratiliaren bila. Zuk ikusi nauzu hormaren kontra, txoriari kaiola zabaldu diotenean bezala. Baina ez dago laberintoan batena gidatuko nauen, ez seinalerik,
ez itxumakilari. Ez dago laberintoan atxeden hartzeko, ez kostalderik, ez tabernarik. Doi dago, ari batentzako lain leku. Indargabe dagoenean, hortzekin eusteko, itzultzeko bideari. Zalantzarik gabe horatzeko zure eskuari. Aitortu behar dizut, gaurko izena arte, ez ditudala kantzelara bidali zenizkidan gutunak berriz irakurri. Karpeta urdina iltzapetu nituen. Hautsa hiltzeko apropos atortutako aparea. Eta gaurko izena, gure oroitzak eskuetan hartu ditudanean, ikaraz, oskoletik, orainik, atzapar puntekin arropa zintzilikatzen dugunean bezala. Ohartu naiz guztita jarraitzen zutela, funtzionarioak eman zizkidanean bezala. Horri denak testorestu eta etxea horreko gerezi ondoan zintzilikatu ditut. Eguzkiaren epeletan zikatu daitezen. Ailegatu naiz kostaldera. Bazen garaia. Agian laguntza apur bat beharko dut, itsasoari zelan begiratzen zaio ikasteko. Ainda zabala eta mugarik gabe. Laguntza apur bat beharko dut ikas dezadan ateei burutza egiten, inor zabaltzeko zain egon gabe. Orain badakizu, lehio oholako izetan bezala, zabaldu dizkidala azalak zure gutunei. Kresal giroan arnazar dezaten, bertan atxilo egon diren ereek. Orain badakizu itzuli naizela. Hementxe nago, gure etxe aurrean, arbolaren gerizpean, sorteriaren maganean. Gaurtik aurrera, gerezik horriak hango ditugu elkarrekin. Eskerrik asko da.